Bederatzi terdiak jota duzkagun ezkero, eta hementxe zain daukadan ezkero Euskal Herriko Unibertsitateko errektore Anderea. Egunon, Ekane Mallorca. Egunon. Iñaki Gartidun jo, zedek Bizkaiko enpresarien burua. Egunon. Mikel Oribe, Bizigai elkarteko burua hementxe daukatzain. Beraz, egunon. Egunon. Maria Jesus Mujika, Osakidetzako zuzendaria hementxe zain daukat. Beraz, egunon. Jesus. Maria Solana, Nafarroa Gobernuko bozeramailea hortxe zain daukat. Kristalaren bestaldean, Iruñan zodelako, Maria Solana, egunon. Egunon. Nik uste dut itzein beharko genukela mugez, gure lanean aurkitzen ditugun mugez, eta hizkuntzari eskatu behar diogun malgutasunaz ere, Eta muga eta malgutasun horietan nire ustez batzuk, esparru batzuk badaude, edo bat bereziki, eta da zuzentasunarena, horrek ez du malgutasunik eskaintzen, zuzenak izan behar dugu, bai ala bai. Bai iruditzen zait, gure lana, zubigile lana egitea dela. Azkenien kontakizun bat egiten duzu, momentu baten ze pasatzen den, eta etxeku hori heleraz. Orduan, irisgarritasun bat behar dut, eraginkortasun bat behar dut, nire hizkuntza horretarako baliagarria izan behar da, eta horretarako erregistro ezberdinetan mugitzeko aukera izan dezaket. Lehenengo galdera, informatibo bateko platuen gauz, informatibo bat aurkezten zabiltz. Iban, hor iruditzen zait, ja, nahiko pautatuta daukagula, estandarra dela, azterketa bat egiten badute, estandarrein, gauzatzuk, ja, esparru zurrunagoa da zentzu hortan, ez? Bai, eta eskarazko horreri buruzko eztabaidan hori gaindituta daukagulako, eta horren beharrezkotasun edanok dakigulako. Orain, salbuespenak salbuespen, zuzeneko kontakizunetan, eta orduan hor, ze malgutasun dau, eta esate baterako, adineko pertsona bat, hau ez da erreza, zuzenien, ona, gure galderen erantzunek egiten, eta orduan momentu baten, ikustezu ez dagoela eroso edo ezin dela, nik ez dakot inongo arazorik momentu horretan euskalkira joateko. Bestela agian ez dago elkarrizketarik. Aurrez aurreko horretan. Orduan, malgutasun horrek noraino du ez. Mendeurren honetan agian etxeko lan bezala, jarri nahi genieke, zer egiten duten, gutxi gora bera, argi xamar, baldin badago ere, nola egiten duten ere, eta nork egiten duen ere, jakin nahiko genukela hori batetik. Bai, komunikazio lan hori, eta miresmen osotik bebai, eta egiten den lan guztiaren aurrien, zubi lanetarako prest gauzela esan bebai. Nik Euskaltzaindiari eskatuko nioke gaztelaniaz askotan egunero jasotzen ditugu gomendioak Fondeu BBVaren eskutikan, aktualitatearekin loturiko gaien inguruan. Orduan, Euskaltzaindiari ere horrelako zerbait eskatuko nioke, ez? Puri-purian dauden gai horien trataera nola egin daiteken, zein den modurik zuzenena, ze joera dauden honetxiak edo ez, pixkatxo bat horren inguruko gomendioak ematea. Bai, beraiek webgunean argitaratuta, edo geuk ere geure zalantzak galdetzen badizkiegu sare sozialen bidez, horretara egiteko. Bai, nire ados nago esken puntu horrekin, nik adibidez eskatuko nioke Euskaltzaindiari sozialak gehiago erabiltzaion zalantzak argitzeko. Eta kontua esan izango adibidez, nik galdera pribatua bota Euskaltzaindiari eta eurek erantzun pribatua bota niri, baizik eta nik galdera bat egin nahi eta eurek komunidade osoari botatzea erantzun hori. Segertaliteke nire gaurko zalantza, biharko zalantza izatea. Orduan, bihar zalantza hori izan dezakenak, topatuko du erantzuna aldez aurretik da. Eta gainera ez bakarrik sare sozialen bitartez. Norbaitek galdera bat egiten duenean, erantzuna jasotzen du, norberak berea, gero zabaldu egiten da sare sozialen bitartez, baina baita ere, euren esko egon daitezken tresna guztien bitartez. Euren webgunea, zukeko duzu moduan, edo aplikazio baten bitartez.
Eta baita ere nik eskatuko nioke euskaltzaindiari proaktiboagoa izan. Alegia, hasieran aipatu daba, gai bat, gaurkotasunean gainontzen bada, ikusten badu albiste bihurtu dela, momentu horretan bertan, norbaitek plazaratzea horren inguruko gomendioak gai hori nola tratatu eta esentzuk izan daitezken modurik onena horren inguruan idazteko edo hitz egiteko. Guri beti izan dozkue zenda ezina dela, eta gure helburua dela egonkortu, eta ikusten duzunean kasu batetan lortu dela, hori guretzat oso importantia da. Baina, denbora bat pasa beharko da, aukera terapeutiko estandarizatu bat izatera heldu arte. Minbizia daukan pazienteari bere linfositoak erausten zaizkio, linfosito horiek laborategian eraldatu edo programatu egiten dira ingenieritza genetikoa erabilita, eta gero barriro txertatu egiten zaizkio eraldatutako horiek orain badaukate ahalmena ezagutzeko bereziki tumore zelulak eta akabatzeko. Argazkiak jasotzen ditugu, ehundaka egunero, eta argazkia ateratzen duenak ustez, izen bat ipintzen duan, aurreko batean burgete, eta auritz, ez? Baina gero ofiziala zein den, zein ez den, ETB baten, ETB bin, eta horri biltzen gara, ez da. Ni gainerako herritarra naiz, eta hori Euskaltzaindiak erabaki zuen, etxegarate zena, etxegarate. Eta orduan, nire aitak esaten zuen, ez da, beti izan da etxegarate eta orain etxegarate zergatik. Aita, esaten, adituek hori esan dutelako. Andoni, adibide gehiago badauzkagu, ez da, adibidez Araban ere, arazoak izan ditugu azken aldi hontan izen batzuekin. Izen aldaketa horiek, ez da. Nik lehen etxegarate aipatu dut, baina hori ez, langarraitz eta langara eta beste bat, eta askotan gainera ustez, hori oka ez, baina gero pasatoz urtegietara, eta ez langaraitzen langara da. Dena den nik uste dut behar dugula gauza batzuk argi izatea, eta termino batzuk adibidez, meteorologien badakigu termino asko erabili behar ditugula, eta behar dugu kasu batzuetan zehatza izatea definizioa eta termino zehatza, ez batez adibidez abisuak eta ematen ditugunean, batzutan adibidez enbata herri batzuetan, batez ere noski kostaldeko herrietan, gauza ezberdina izaten diote. Adibidez, edozein haize aldaketarin bortitza den nenean, ez? Eta, claro, abisuak ematen dira enbatak arrisku bat ekartzen duelako, eta beraz, nik uste dut garrantzitsua dela hiztegi batean enbataren definizio zehatza saltzean, naiz eta gero herri batzuetan, hori garrantzitsua da gure lanerako, eta gero, noski komunikatu behar dugunez, jendeak argiago izatea termino hoien atzean zer dagoen, ez? Eta beste bat, zu esan duzu, ez da, abisuak, baina zenbat kostatu zen abisua, alerta eta alarmaren arteko hori, ez? Lortzen ari gara, nik uste dut. Borroka hori. Meteorologian, termino batzutan berriak azaltzen dira nola esateko, ez? Duela 10 urte baino gutxiago azaldu zen ziklogenesi leherkorra, eta ez geneukan euskaraz hitz bat hori esateko. Gure izaera itxastarra erakusten duen kirola. Beste inon ikusiko ez duzuna. Munduko estropadarik ikusgarriena. Laster, ETB baten. Ana, bentsa dauzkagu erraldoiak eta hauen pixua eta zurruntasuna egia esan gure sorbalda gainean eramateko pixu handixe marra daukate, ez dira nola nahikoak. Eta behar balda Euskaltzaindiari hori eskatu geniezaioke, ez da, beraiek hartzen dituzten erabaki zenbaitutan polemikoak edo oro hartzen dituzten erabakiak geurira pixka bat gerturatzea, aldi berean geuk ere jendearen ganako hurbiltasun gehiago izateko, uste baitut Euskal Telebistak bai egin duela eta egin dezakela horretan lan eraginkorrik. Zalantzari gabe, nik uste dut gainera, urteetan hasieratik esate baterako kirol transmisiotan eta kirol hizkuntzaren garapen hortan Euskal Telebistak bere biziko garrantzi izan duela, bai erdaldunen artean eta bai euskal jendearen artean ere bai, jokoz kanpo bat esate baterako horren baliokiderik ez da existitzen, ez da orzai erabiltzen gendun bai euskaldunok eta erdalduneke bai. Orduan hori normalizatu intzan berez arrotza zan zerbait, normalizatu, bereganatu eta edatu erabat gaur egun arte. Horretan, bada bitxikeria oso polit bat eta txirrindularitzarekin lotura duena. Daniel Pontoni urte askotan Igorreko nazioarteko ziklokosera etortzen zen eta irabazi egiten zuen gainera. Eta gero Euskal Telebistak berari bidaltzen zion bideoan, han beti lasterketa burua ikusten zuen eta entzuten zuen eta hitz horiek behintzat ikasi egin zituen. Eta horrekin batera uste dut kalean eta jende asko onartzen duela Euskal Telebistaren bitartez basate baterako arrabola, haize babesa, horrelako kontuak gurpilean joatea zer den eta bar, zela, hitz teknikoak ere ikasi egin dituztela eta horren bestez hor lanare badago, ez? Nik uste bai
medio bietan, ez da, baita, prensan ere bai noski, baina gu esatari bezala, bai telebistan, bai irratian, lana egindala, ez da, zentzuertan, eta jendeak barneratu egin duela. Euskara batua edatzeko tresna eraginkorra izan dela esango nuko nik EITB talde osoa. Zantzari gabe. Autokritika ere egin behar da noski, ez dezagun espero dana gure gana etortzea guk ere pauso eman behar dugu. Aurre azkenean hartu eman hori errazte aldera eta sakontze aldera beti ere aberasgarria dalako. Beraz garbi dago, elkarlanerako prest gaude, eskatu eta eskaini egingo dugu. Hori egingo dugu. Edozein egoeratan, jaietan ere bai. Ez, eskerrik asko, beti da ez. Ez dut nahi, beti da ez. Ez ukitu, beti da ez. Bakarrik egon nahi dut ere, beti da ez. Iritzi aldatu dut, beti da ez. Jaia, ez da aitzakia. Alkola, ez da aitzakia. Emakume sentitzen dugu impotentzi bat honen justizune abrin. Gaina ikusten dituzu nola atera diren espetxetik, eta esaten duzu, Jesus, zer da hau ez? Eta bila joan da gainetik jendea. Espero dugula gaurkoa ez izatea zerbait puntuala baizik eta jende guzti honen babesa sentitzea eguneroko eraso patriarkalak daudenean. Guri adibidez, kiroletan, urratsak ematea egokitu zitzaigun eta terminologia berri bat iaia asmatzea. Horretan, oraindik ere eztabaida badaukagu eta askotan heldulekuak gazteleratik hartzen dira, ahaztuta Frantziako erreferentziak, frantsesaren erreferentziak. Eta hor beti izaten da euskara batua baldin badugu, ego iparralde nondik heldu, nondik jaso eztabaida hori. Gure lana ere nolabait pedagogia egitea da, eta zuk esaten zenun hori kiroletan azkenean hizkuntza propio bat sortu da, eta hizkuntza hori normalizatu da gurean, eta gurean normalizatu denez, kalean ere azkenean normalizatu da. Gurea komunikazioa da, eta heldu egin behar dugu entzulen gana, gainera guk irudi heldulekurik ez dugu, orduan guretzat oso garrantzitsua da komunikatzea. Komunikatzean ze hizkuntza erabili behar dugu, euskara jasoa, korrekto hori, zuzen hori. Batzutan sumatzen delako, behar bada gure euskara batzutan elite baten euskara dela, eta behar bada euskara ikasten ari diren horientzat ere, batzutan pixkat arrotza egin leiket gure hizkuntza bera hori jasoegia delako. Oraindik ere euskaltzaindiari bai eskatu behar zaio urratsak ematerakoan arauak eta gramatikalki eta bidea nahikoa jorratuta badago, baina entonazioa, hor irizpideak noiz finkatu behar dira edo hasi egin beharko da eta guztion artean bide hori egin, ez? Baina hor adibidez nik gabeziak eta handiek ikusten ditut. Bai, zentonazio horretan eta ahozkera horretan oso argi izan genuen hasiera batean behintzat jotak jota esan behar zirela, ez? Jaia ez, jaia, jaialdia guzti horiek argi bai, baina beste guztien ez dago irizpide orokor bat denontzat. Kirola egiteko zaindu behar izaten zu, janaria zaintzen duzu, ez? Bai, hori da. Beti zaindu izan dut pixkat, eta aurten jazin naiz nutrizionista batekin lanean, eta orduan, orain gehiago. Hemen daukat ura edo salda nahi duzuena, egozin goitu dilista hauek garbian, ezer gabe. Eta esan dakoa, gutxi gora era beharko ditugu 15-20 minutu zuek ikusi. Eta ero birrindu inbar ditugu. Hartu, birrindu ingo ditugu eta izango da holako ore pasta bat atarako zaigu, loi xamarra, ze honek ura zurgatuko du, ur pixka geratzen bazaio kendu ingo dio ur hori. Tapa jarri. Honi gatza botako jat, gatza botako garnean. Eta herengo duguna da, kuia hori, kalabaza hori, salteatuko dugu. Zeratik erabili behar dut kuia eta ez kalabaza, ero zeratik ziazer bat ez espinaka, ero zeratik barrengorria eta ez txampiñoia. Biak ondo baldin badaude, ez? Zein bultzatu behar dut? Kuia esatea, ziazerba eta barrengorria. Eta ero bestaldetik baita ere, badago azken burukoak. Zeratik azken burukoak eta ez postrea ero deserta. Hor eguneroko programatan ikusten ditugu, nolabait esan, ez dut esango arazoa, baina bai gabeziak ez da. Eta da, kale hizkera.
Kalizkera gaur egungo gazteek globalizazio garaian ez bakarrik erdera, baizik eta inglesa, eta beste hizkuntza askotatik hartzen dira maileguk, ez ja hitz konkretutan, baizik eta esamoldetan, ezta? Eta kuriosoa da, WhatsApp zeta jasotzen ditugun mezu eta feedback horretan askotan, zer erabiltzen dira euskalkiak, ezta? Bai, etengabe hortan hitzak, jende, leku ezberdinetako jende daukagu entzule. Bai. Eta orduan hortan denetik jasotzen da. Nola bilatzen dugu, nola hurbiltasun hori, berotasun hori, jendea nola bat esan, jendeak ez ezan, jende gazteak ez ezan auki nola bateko erreparoa gui, euskaraz entzuten ari naiz, badirudi azterketa pasa behar dudala. Nik uste guk hori lortzen dugula, ez? Bestelako... Nik uste hortan gakoa dela, eta ezinbesteko nire ustez, oinarri bat eukitzea noski, eta gai izatea estandar hortan erreiz moldatzeko, baina gero, aldi beren batekotasunen nola hitzegean, norbeak ere bere uztatik eta, bere hizkuntza joera natural hortatik ere jarri behar du, nik uste dut. Badaude zenbait korrenten, badirudin goitikan esan behar dan gaztiek nola itzen behar duten, eta hizkuntzaren eredu ez da hori. Herriak egiten du azken finean guk erabili beharreko hizkuntza, ez jakina gure ardura badukagu, baina... Goitik bera aginduk ematen aitzeak ez dauka zentzurik. Aurreko ikusi nun bat Donostin, Kontxan Korrika, desastre. Nire ustez hori runnerra baino, baldarraner bada. Adibidez, holako batzuk sortu eta jarraituko bagenu bide hortan. Kontua da sortu eta jendeak bere egin behar duela eta gero... Eta hortan guk ere, astero gure ekarpentsoa ite, Euskaltzainditan 3 hitz berri sortzen diteu. Eta bide hortatik, Euskaltzaindia hitz eskatuko zenioke datozen urtetako. Baina ez dugu tepitu kaso egiten. Nik eskatuko nieke, gutako norbait urgazle izendatzeko, ez dakit pa. Ez dugu ezer esan Gerarrengatik, ez mintzeko. Zure oia da? Ez da. Hark nahi. Jakiten duenean urteko deprea hasiko da, Xo. Zer ez doa? Nire molatik Gerarrek. Masailean duen horrezta horrekin. Ez dakit, nik zakila miazkatuko nire. Markatu? Baina ez. Bai, benetan? Oksana, mola dit zure izkerak. Erotismoa ez dator hemen. Erotismoa ez dator. Zaspergarria da ez da kontua. Behar bada Euskaltzaindiak ez da erotikoagoa izan barko luke, ez? Bai, erotikoagoa. Edo sexuala zuzenea. Sexualagoa, ez? Baina Euskaltzaindiak pixka badaukala berudi hori kortarroioz pixka badala, ez? Justu oberenean zaudenean, etorri eta beti ezkor bezala, ez? Bai. Hombre, eta izan bada, ez? Bada. Ezta? Baina beharko luk ere, bai. Zain zut, poli ona eta poli txarra, matematik behar du poli gaiztorena. Generoarekin, ez da? Beira izenekin orain gertatzen ari dan. Izan barra gizon edo emakume. Eta gehiagorik ez da hau? Feministagoa ere, feminismoa agertzen da? F non dago. F nik dekot. Ekologikoagoa. Orduan zeskatuko diogu feministago, bai. Bueno, garai berrietara egokitzea, ez? Igual horrek ere, zainzut, horrek laburtzen du beste guztia, ez? Bai, gari berrietara orokorrean. Hori da. Esan nahi duzu, baita ere, gizarte igual agertuko da. Gizarte. Claro, baina gizarte emakume arte beharko luke. Karo, jendarte horre ere, beste, eta gazteago ere, ez da? Bai. Zuen Euskaltzaindian irudia ez da aiton kuadrilla bat.